dituzten pertsonak, ideia eta ideologia desberdinak ditugu, baina denok momenturen batean edo bestean aurre egin behar izan diogu lege, arau, agindu edo sententzia judizial injusturen bati. Eta hau gertatzen denean, legeak injustuak direla alegia, desobedientzia zilegia da. Legea urratu justizia egiteko. Emantzipazioa edukiz betez. Xapo eta Luisen kondena injustua da. Eta ez da soilik injustua kondena bera. Prozesu judizial osoa izan da injustua. Inkomunikazio aldian jasotako tratua. Behin-behineko espetxe aldia. Akusazio bera. Geure buruen gainetik pasa beharko dutela argi esan nahi dugu. Luis eta Xapo ez dire terroristak. Euren inguruarekin konprometitutako personak eta militante independentistak dira. Horregatik, Nafarroko pertsona insumitu eta desobeditzaile guztiak deitzen ditugu urriaren 5eko manifestazioan parte hartzera. Manifestazioa eguerdiko 12etan Golen zinemetatik abiatuko da. Eta desobedientziaz libre bizi leloa izanen du. Urriaren 5ean Iruña jendez beteko dugu. Jendez eta musikaz eta alaitasunez. Urriaren 5ean Nafarroa insumitu eta desobeditzailea aterako gara kalera.